Ni Inge Lekuna naiz, Astigarrako emakumeen etxeko koordinatzailea, eta nire funtzioa da bertan parte hartzen duten emakumeek aurrera eraman nahi dituzten proiektu eta ekintzetan laguntzea atzeko lan hortan. Ni Nekane Mendia naiz, Astigarrako emakumeon etxeko lantaldean parte hartzen dut, proiektu honi laguntza eta impulso hori emateko. Emakumeen etxean azkago zerbitzu ezberdinak, arreta edo bideraketa izan daitezkenak eta aholkularitza juridikoa ere bai, baina uste dugu emakumeen etxean zerbitzuz aparte askoz gehiago topatu dezaketela emakumeek. Azkenean bada espazio bat, emakumeek sare bat sentitu dezaketena bertan, gustu egongo diana, epaituak izan gabe, dian bezala onartuak izango diala, eta berdin duela azkenean nondikan zatozen eta zein izan dan gertuatzeko arrazoia, dene dakate lekua bertan eta denek aportatu dezaketen. Bai, azkenean emakume honetxean sartzen zeanen goxotasun bat sentitzen duzu. Etxe batek eman dezakena, ez? Hori da, eta egia esan da ni lehenengo alditik sartu nintzenetik beti ongi etorria sentitu naiz, babesa sentitu dut, eta horra aurkitzen dana da komunitate bat, elkarlan bat, bata beste entzutea, parre egin dezakezu, negar egin dezakezu, dantza egin dezakezu, eta gauza piat ikasten dira bata bestearekin hitz egiten, ez? Eta nik gauza piat ikasi ditut, eta ni danak animatzen ditut emakumeen etxea gerturatzea. Bai, azkenean, nola baite sortu egun burbuja bat, gero kanpora atera nahi deguna, eta feminismoak beak egin beharko lukena, ez? Herriko eragile ezberdinekin elkarlana bilatu, leku batian eta bestian eragin, berdintasun politiketan, aldan esparru guztietan. Bai, ni gainea sentitu detena da berdin diola nondik zatozen, zein zean, nola zean, azkenean zure ahotsa entzun egiten da, eta danan proposamenak, ideiak, ongietorriak dira, eta ezinbestekoa da, ez? Astigarragan bai sentitzen dugu nahi dugula jendea gerturatzea, ezagutza proiektua, eta azkenean ez da emakumeen etxean bakarri gelditzen dan zeozer, baizik eta herri osoko edo herriaren zentrua da, edo zentru bat da, ez? Orduan ezinbestekoa da jendearen apoioa. Bai, eta nahiz da jendea pentsatu bertara gerturatu eta parte hartzeko bileretan parte hartu behar dezula edo, ez da hori bakarrik, kartela jartzia edo ahoz-aho jendei komentatzia bertan egiten dugunare bada aportatzia eta asko laguntzen du horrek. Orduan, nik uste jende animatu behar degula beldurrak eta lotxak entzia, behin sartzen zehala, hasieran zenezkan aurre iritzi horiek puskatzen dira guztiz. Hori da nik horretik bai animatuko nuke Astigarrako jendea animatzea, gerturatzea, emakumeen etxean ateak irikiak daude, eta behar zaituztegu, zuen iritziak, zuen ideiak ongietorriak dira, eta proiektu hau da nona da. Azkenean feminismoa danon borroka dela, eta denok eragin behar degula Astigarra bea feminista eraikitzeko.